Zuenarek, Busturialdean pertsona inbertsioko ratioa altua dela. Hau da, jadanik diru asko inbertitu dela Busturialdeko pertsona bakoitzen. Eta guri sortzen jagun galdera hauxe da. Ez aldaba saneamendua gizarte honetan oinarrizko zerbitzua? Ez aldaba saneamendua herritar orok bermatuta izan behar dauen eskubidea, eskualde batekoa izan, ala bestekoa izan? Ana Oregiren esaldi honek, bigarren mailako herritartzat dauzkatela sentitzera eroan gaitu. Sinistu nahi dugu, Ana Oregiren irristaldi bat izan dela eta erabat damututa dagoela esandakoaz. Giza eskubideak beti gainetik daude eta inoiz ez dezagun hau ahaztu. Baina bestalde, badago pasatzen utzi ezin den beste puntu bat ere. Urdaibai biosfera erreserba da. Aurten, 30 urte beteko dira UNESCO Urdaibai ingurua biosfera erreserba izendatu zuenetik. Eta 25 urte Eusko Legebiltzarrak Urdaibaiko biosfera erreserbaren babes eta ordenatze legea onartu zuenetik. Titulu hau balio paisajistiko, ekologiko eta naturalengatik datorkio. Eta esan beharrik ez dago, realitate honek bertoko garapen sozioekonomikoan pisu handia daukagu. Eusko Legebiltzarrak biosfera erreserba honen babes eta ordenatze legea onartu zuenean jakin beharko duke, titulu honek inbertsio aldetik dentsitate handiko gunea izatea eragin dezake. Beraz, legea onartu zuen moduan, horrek dakartzan ondorioak asumitzea ere badagokio. Amaitzeko bi deia azpimarratu nahi dugu. Lehenengoa, herritar orok saneamendu sistema egoki baterako eskubide daukagula. Busturialdeko herritarrok gainontzeko guztiek bezala ordaintzen dugu gure zergak. Beraz, gure saneamendu zerbitzue ahalik eta lasterren eta baldintzarik onenetan bermatzi eskatzen dugu. Bigarrenik, Busturialdeko Ur-Partzuergoek sekulako aurrerapausoak eman dauz azken hilabeteotan. Zorpetze maila itzela izatetik kontuak saneatzea heldu da, gainera azpiegituretan sekulako berriztatzie emonez. Hurrengo pausu emotie falta da, Lamiaranek eskualde osoko arazketie betetzie. Horregaitik, Eusko Jaurlaritzari bere konpromisue bete eta ahalik eta azkarren kolektorie finantziatzeko eskatzen dutzagu. Horretarako beharrezkoa dan diru kopurue hitzartu bezala Busturialdeko Ur-Partzuergoegaz. Eta amaitzeko, aurten beteko da Urdaibaiko biosfera erreserbaren 30. urteurrena. Simbolismoetatik arau aukera paregabia izan daiteke hitzarmena sinatu eta 2015 urtean obrak burutzen hasteko. Horrela, egun Busturialdean daukaguzan arriskuek ebitatuko lekiduz eta Urdaibaiko biosfera erreserba honeri merezi dauen depurazio sistemie eskainiko genioke. Egoera hau ikamika politikoetan galduta ibiltzeko baino larriz daue da. Hau da, kritiko da egoerie helburu partidistetan ibiltzeko. Ekin daiogun exigitzen duen seriotasunagaz.